9 urtez 3 ikasletik 51 ikasle izatera pasada Beskoitzeko ikastola. Gaur egun herriko etxeak utzitako espazioa txikia gelditu zaie ikasle eta irakaslei. Eta ikastola berri bat eraikitzeko mobilizatzen ari dira gurasoak. Ikusentzuleo gaurko saioan Beskoitzen gertatzen ari dena aipatzeaz gain, astelena izan da asteburuari begira ere jarriko gara. Ongi etorri! Gabi Dajazpe Gazte koordinadora sozialistako kidea ostiralean atxilotu du ertzaintzak Itziarren. Urruñako gaztea atxilotu eta Martuteneko kartzelan presondegiratu dute urte terdiko zigorra betetzeko. Iparraldeko JKSek jakinarazi duenez, espetxe zigorrak 2018ko ikasle greba baten gertakariarekin lotura du. Gabi Dajazpen berehalako askapena galdegiteko elkarretaratzea antolatu dute ostiralean Urruñako plazan. Gaur bertan ere, Baionako Bernat Etxepare Lizeoko atarian elkarretaratzea antolatu dute Urruñarra bertan irakasle bezala jardun duelako. Horrez gain, ostiralerako manifestazio bat antolatu du mugimenduak. Hain zuzen, mobilizazioa Baionako San Andres plazatik abiatuko da arratsaldeko 7:00. Asteburu honetan egin dira Eusko Trails lasterketak. Guztira 2800 partaide bildu ditu aurtengo edizioak. Antolatzaileak beraz pozik azaldu dira. Ultra Traila 133 kilometroko lasterketa ostiralean hasi zen Baigorrin, goizeko 5:00. Lehenengo korrikalaria Ander Erize 16 ordu eta 30 minututan iritsi zen helmugara. Horretaz gain, Iluna Trail, Neska Trail eta Euskal Traila egin dituzte asteburuan zehar. Entrenatzen hasi nahi dutenentzat 2023ko hitzordua maiatzaren 19 eta 20 izango da. Beskoitzeko ikastolak 2013an ateak ireki zituen 3 ikaslerekin. 9 urte geroago ikasle gehiago errezebitzen joan dira eta gaur egun 51 ikasle ditu. 2014an Beskoitzeko herriko etxaren lur batean instalatu ziren, baina prefabrikatuak gehitzen joan badira ere ikasleak errezebitzeko lekua txikia gelditu zaie. Duden urtean laurden bat gehiago kanen dugu eta hor ezpadugu beste gela bat konkretuki. Behin hastean bi erakasle izan beharko dira bergelan, bi talderekin. Struktura sobera tipia da. Lehen komini zen lau horrentzat, gaur egun ez da gehiago posible. Urgentzia batean gira. Gura aurrek ezin dute hola gehiago segitzen horako ikastola tipi batean eta prefabrikatuetan eta erremu tipiegi batean. Leku eskas horren adibideak anitz dira. Hemen 50 horrentzat bakarrik bi komunak badirena gaur hartio. Hemen den aterbe tipi hori hor duguna bakarrik 50 metrakarratuak egiten ditu eta diakinki 50 hor ditugura azkenean bai aur bakotxak ez du metrakarratu bat. Badira urteak arazoaz jabetuta ikastolako gurasoak mobilizatzen ari dira herriko etxea eta sehaskarekin batera aterabideak lortzeko. Pixkanaka eta bide guziak eta ate guziak zerratu dira edo zerratu zauzkigu. Momentuko zizigarri kezkatiak, hori bai seur, kesu araiz aterbide bat atsemanen dugu gure artean. Momentukot itxaloten du, itxalopenarekin, ez baituko besteik. Aterabide egokiena zer den eta zer eskatu nahi dioten herriko etxeari argi dute irakasle eta gurasoek. Hain zuzen ikastola dagoen eremu horretan, ikastola berri bat eraikitzea galde egiten dute. Nik zer galdetzen dudan, ikastola polit bat eraikitzea hemen, ber ditugun ahalekin, gela kopuru normal bat, berbada terpe pixka bat gehiagorekin, berbada ere jostaleku pixka bat gehiagorekin aurrentzat. Gale egiten duguna herriko etxari da gurekin lan egitea eta egia da itxaropen handia dugu gure deia eta gure piztu eta dio ditugun alarmer erantzun baikor bat emanen dutera. Bakarrik gure aurren eranen nuke ongi izatea eta gauzak untsa bizi dezaten ikastola polit batean edo polit baino komeni batean.
Hainbeste ikaslei klaseak emateko antolaketa berezi bat plantan eman behar izan dute irakasleek. Hor, adibidez, gehienetan ikastoletan, adibidez, bada frantses gela bat, gelaka ere, egan nahi dut, bosgarren urtekoek eta laugarren urtekoek okanen dute beren gela, eta hor, usu betrukatu behar dugu taldean arabera. Nire lankidearekin ez dugu gela finkorik behar dugu beti mugitu talde kopuruaren arabera. Batzutan aire hartzak txandakatzen edo talde bati proposatzea gelan egoitea, nola egan, ez gehiegi zaiteko, ez tinko egoiteko. Baloina eremua tipi egiten ez, baloina bi egun lauen gain arzan aldute. Hori aur bat zirelaik, bai bistanda huartzen zira. Eta kanpoko eremua ikusi guaurrek ahitua egongia huartu girelaik, manan tenis zelai baten erdia baizik egiten du jostatzeko kanpoan 50 aurrentzat. Antolaketa eta espazio falta horrek aurren hezkuntzan eraginak ote dituen aipatu du ikastolako zuzendariak. Batzuetan, zainetan, bereziki euri egunetan, ezin girelarik biziki atera eta egun osoa olako gela tipi batean hori zaila atsemaiten dut. Denak azkenean usatzen gira, baina nire ustez lasaiago ginateke denak aski gelarik bagenu edo. Argi dena da aurren ongizatearen defentsarako burasoak borrokatzeko prest daudela. Emobask eta SmartMob Euro Euskaldeko mugikortasun iraunkorra bultzatzeko bi proiektuen baitan urrats berri bat eman dute. Saiakerak egiten diren arren, hemendik gutxira iparraldeko txik-txak txartelaren erabiltzailek beren txartela erabiltzen alko dute Gipuzkoako autobus zerbitzuetan. Ondoko asteetan ari dira testak egiten txartel batekin, iparraldeko txartelarekin hegoaldera joan alizateko eta alderantziz ere, eta horrek suposatuko du aintzinamendu handi bat sustatu nahi ditugun eguneroko mugikortasun iraunkorretan. Aurrera pauso garrantzitsua, baina berriro diot. Bidea daukagu oraindik eta giltzarria da, hain zuzen ere, garraio publikoan lanean jarraitzea. Eurohiriaren proiektu horren barruan aukerak eskaintzen direlako, ez? Mugikortasun aukerak, geroz eta errealitate handiagoa da, batetik bestera lanera, divertitzera edo ikastera mugitzen garela, eta garraio publikoak horri erantzun behar dio modu egokian. Euro Euskaldeko mugikortasun eskaintzari bultzada emango lioken proiektua aritu dira ere ordezkariak. Hain zuzen, etorkizun batean Baiona eta Donostia lotuko luken tren zerbitzuaren erronka eta ametsa aipatu dute. Iparrorratza dena guretzat, mugaz gaindiko RER delakoa, Baionatik Donostiara maiztasun handian ibiliko dena. Espero dugu azkar aintzinatuko dela, iduriz 2007 arte, 2007an aintzinatzen alko da, baina hori eskuduntza dutenen esku da, oda eskualdea eta Eusko Jaurlaritzaren esku, eta estatuak ere sartzen dira tarteko, eta beraz lan eginen dugu guk ere Euskal Elkargotik hori bultzatzeko albezain fite etor dadin eta albezain zerbitzu handia eskain diezaien jende, egan nahi baita kadantzia handia eta albezain geldileku gehien. Hori, errealitate bihurtzeko aukera handia duen ametsa da, ez? Aurrera dijoazte hirugarren erraia jartzeko danak hegoaldean, eta hori amaitzen danean, baina ez da oztoporik izango, tren berdina Baionatik Donostiara mugitu alizateko, ez? Eta hor sortuko da eskaintza hori emateko aukera, eta hori dandu egin behar dugu, uste dudalako, hori benetan izango da izugarrizko jauzia aurrera, ez? Garraio publiko efikaz eta efiziente bat ahalbidetuko baitu. Emobask eta SmartMob proiektuetako partaidek mugaz gaindiko mugikortasun jasangarria eta soziala helburu elkarrekin lan egiten segitzeko borontatea adierazi dute. Ortzaitzeko ikastolaren alde Xiberutz, Gatibo eta Zetak taldeak taula gainera igo dira larun batean Irisarri. Ikusentzuleok artista hauek eskainitako kontzertuen irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!